lehenengo bost furgoi elektrikoak merkatuan sartuak dira. Zer ez egiten den lehen industrial ibilgailua da. Mugikortasun iraunkorrarekin konpromiso honek agentes berdinen elkarlana ekarri du. Alde batetik, Mercedes, zeren eta ibilgailuak bere Gasteizko fabrikan egiten diren. Bestaldetik, Eroskik banatze aldra furgoi elektrikoak sartzen dituen lehena izanik. Eta azkenik, Eusko Jaurlaritzak proiektu honi bultzada eta laguntza eman baitu. Eusko Jaurlaritzak proiektu honen adibidea edatzea espero du.